Aipatu duzu, ezagutza zabaltzen ari dela, erabilera ez. Ikastolak dauka gakoa, esan nahi dut. Ikastolan, erantzunkizuna ikastolan dago, edo azkenean erabilera kontzientzia kontu ere bada? Karo, gu gara azkenean beste agente bat gehiago, herrian. Eta gertatzen dena da Amurrio bezalako herri batean da, eguneroko bizitza egiteko eta gauzak egiteko, ez duzula euskararen beharrik edozein lekutara joan zaitezke hemen, eta erderaz egin dezakezu dena inolako arazorik gabe, eta hainbat lekutan gainera aurkitu zaitezke, euskaraz zuzentzea norbaiten gana eta erantzuteko gaitasunik ez duela. Baina hori Gipuzkoan ere, bai? Gipuzkoarra zean zu, eta guk Gipuzkoan erderaz edozein lekutan egin dezakegu. Baina euskara gehiago entzuten da. Zergatik? Ez dakit, ohitura kontuak, ez? Hemen egia da, ni etorri nintzenetik ona ezagutza mailan aldatu da ikaragarri, herria. Ez bakarrik gu, ez? Guk duela, justu gu etorri ginen urtean jarri genuen D eredua ikastetxean, eta hortik aurrea poliki ikastetxe guztia joan dira euskaldun eredutara joaz eta barrez. Eta egia da, urtero ateratzen den euskaldun kopurua eta ezagutzen duena hizkuntza nabarmena dela, ez? Eta horrek eragina du herrian. Baina, noiz erabiltzen dugu, gauza oso puntualetan, ez gara nahiko folklorikoak horretan, ez? Eta gaur euskaraz egin behar da ez dakit zergatik, eta orduan agian inoiz baino gehiago entzuten duzu. Baina eguneroko bizitzan ez da behar hori sentitzen, ez dakit zein den arrazoia. Amurrion egia esan gutxi, ez? Esan daiteke gutxi. Nahi genuena baino gutxiago, igual. Igual orain berriro entzuten ari da gehiago, gaztetxoagoak direnekin, eta holan, eta igual seme-alabak izan dituztenekin ere hor ikusten ari da txip aldaketa hori, ez? Igual gure artean eginda gutxiago, baina igual seme-alabak izan da, hasi da berriro hori. Euskara gehiago entzuten. Nik daukat arantza, ze kendu ziguten eta ez digute bueltatu, non dago reparazioa. Gurekin ez da egin, eta ze zaila den kentzen danean berriz berreskuratzia, ez da. Eta hori da, euren guri eman ez diguten, herri honik eman ez dioten reparazioa. Nik mina daukat. Eta hor dago, eta ez da oso injustua da gure egoera. Herri honen egoera, euskararekiko, oso injustua da, kendu digutelako, eta ez digutela eman. Zer egin behar da eta zer ez? Albidetu, bi hizkuntzetan erdera hor dago, baina euskeraz hitz egin ahal izatea.